Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Jolastuko algara? Bai! Ederki? Eta zertan jolastuko gara? Eskutaketetan. Oso ideia ona! Modu asko daude jolas hori euskaraz izendatzeko. Gordeketan, Ezkutaketan, kuriketan, gorde-gordeka, Kukutan? kukutan, Bai, kukutan. Kukutxoria entzutea erraza dalako, baina ikustea berriz zaila izaten da. Oso ondo ezkutatzen da. bai izen polita. Baina jolastuko algara. Bai? Bai, Ni hasiko nahi. eka. Kuriketan, kuriketan, biriketan, biriketan, non zaudete, Ez bazarete ezkutatu, denbora izan duzue. Kurik! Mari txipi ikusi dut. Zer? Nola da posible? Ez zarelako ezkutatu? Bai, ezkutatuta nago. Nik ez zaitut ikusten. Baina nik ikusten zaituzu. Mari txipi, begiak estaltzea ez da nahikoa ezkutatzeko? Berriz hasiko gara. Animali batzuk. Hegazti bat. Zuhaitzetan bizi dira. Txoriak dira jaten dutela ogia. Eta animali batzuk. Bai. Oso politak. Bai. Eta tantzuten dira oraintxe bertan. Txoriak hegazti batzuk eta egiten dute. Animali batzuk egan egiten dutenak. Eta katemoko egiten dute pio-pio eta kantatzen dute. Iaia beti kantatzen dute. Aiara teitete. Animali batzuk egan egiten dutenak. Egan egiten duten animali batzuk. Hegazti batzuk. Egalak egan egiteko. Animaliak. Bai. Egan egiten dutenak. Plumak egitzen dituzte ez? Bai. Ba, animali bat egan egiten duena eta listo. Txantxoan gorria, usoak eta loroa. Ni arranoa, txolarria, uretako txoria, usoa, nola zen, jode. Arrano ere. Esan duzu. Abai. Txori bat, gorria, txoria, grisa eta gorria. Nik hegaztiak. Abai, hegaztiak. Oi, hori nik ezakit. Txantxan gorria. Lertxuna, usoa, kaioa, asanoa, altzantzalea, okila mendi, txarankukua txori bat da. Arranoa, loikaparra, kukua. Kukua, belea, arranoa, eta ezakit gehiago. Kukurruku. Pio-pio. Txio-txio. Kukurruku. Pio-pio. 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 Kukurruku. Bai. Kukurruku! Bai. Kantatxean. Pio-pio. Pio. Bai. Eta batzuk, oilarrak, kokoriko. Kukurruku. Oilarrak bai. Oiloak, kot-kot. Zatik ari zara aparrez? Pio-pio. Bai. Batzuk ez, abutardak egiten dute. Nire bai. Nire. Mezituko egoak. Bai, besoak. Ni Marrokera. Ni Hawaiira. Ze? Ni Parisera. Nik ere bai zatik hor dago niragun bat. Eta hor dago Disneyland Paris. Bai. Niri bai. Niri bai. Zerbaitek bai, zuhaitzetan ibiltzeko eta nahi nuke teilatuan egon. Zure nahi dut. Nik ipar polora. Bai. Bai. Nik txoria bakarrik. Txoria? Arranoa eta fuarteago. Uarte batera.
Ni piraten itxasen zei batera. Zer, hor dago. Boi! Ba, ni jargirakoan. Nire bai. Nire ere bai. Afrikara? Afrikara. Bai. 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 Egan. Belea da eskala. Bai. Ez. Batzutan ez. Bai, nire pixka bai. Nik ez dakit. Bai. Bai. Ekan. Ziruan. Kuriketan, biriketan, non zaudete, ez bazarete ezkutatu, denbora izan duzue, kurik! Ikusi dut txantxibiri! Jo! Ara! Ikusi dutane! Ikusi dut aiora! Primeran, Maritxipi bakarrik falta zain. Kalean nindoala, Maritxipi ikusi nuen, ta erakutsi zidan, Maritxipi dantzatzen. Dantza txipi-txipi, dantza txipi-txo, dantza txipi-txipi, baina dantzatu ondo. Kalean nindoala, Maritxipi ikusi nuen, eta erakutsi zidan, Maritxipi dantzatzen. Dantza txipi-txipi, dantza txipi-txo, dantza txipi-txipi, baina dantzatu ondo. Kalean nindoala, Maritxipi ikusi nuen, eta erakutsi zidan, Maritxipi dantzatzen. Dantza txipi-txipi, dantza txipi-txo, dantza txipi-txipi, baina dantzatu ondo. Kalean nindoala, Maritxipi ikusi nuen, eta erakutsi zidan, Maritxipi dantzatzen. Dantza txipi-txipi, dantza txipi-txo, dantza txipi-txipi, baina dantzatu ondo. Leku guztietan begiratu dut, eta ez dut Maritxipi aurkitzen. Non sartuko zen? Lagunduko aldidazue bilatzen. Merindatzeko ordua da, eta deitu egin beharko diogu. Vale. Bai? Maritxipi! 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 Hemen dago. Ara! Lo dago! Bitartean, meriendat prestatuko dugu. Ados? Guaze. Irati, sagarrak gustuko aldituzu. Bai. Bai? Eta goxokiak? Bai. Ba, oraingoan, bien arteko nasketa gozoa egingo dugu. Horretarako, lehenik eta behin, sagarrak ongi garbituko ditugu, eta ondoren, makiltxoa sartuko diegu. Hortxe! Orain, lapiko batean, azukrea eta ura nastuko ditugu goxokia egin arte. Kontu zerre gabe! Ufa! Ala, ze gorria den! Kolorante gorria! Uf! Bueno, orain, goxokiari kolore gorria emango diogu. Bota, bota! A ber, hori da, hori da. Zip!
polita! Gorri-gorria da! Eta orain, sagarrak goxokitan bustiko ditugu. Sartu, sartu. Oh! Oh, ze polita, Fiskat gehiago. Fiskat gehiago. Listo! Eta orain hortxe utziko dugu. Ze polita! Ara, Irati! Eskuak gorri-gorri geratu zaizkigu! Maritxipiri esango diogu, magia egin dugula. Eta sagar horiak gorri bihurtu direla. Txalo pintxalo, xoxuan dago, xoxua mizpiru gainean dago, ta nahi badu bego, zapatatxo berrien esperoan dago. Txalo pintxalo, xoxuan dago, xoxua mizpiru gainean dago, ta nahi badu bego, zapatatxo berrien esperoan dago. Xoxuan dago, xoxua mizpiru gainean dago, ta nahi badu bego, zapatatxo berrien esperoan dago. Dantza txipi-txipi, dantza txipitxo, dantza txipi-txipi, baina dantzatu ondo. Loak hartu nao, amets goxoak egin ditut. Maritxipi, merinda prestatu dugu, goazen jatera. Ederki? Bai polita, kukutan jolastea? Bai, gainera, Maritxipi kukua bezalakoa izan da, izkutatu da, eta ezinezkoa zen bera topatzea edo ikustea. Bai, baina ez digu kukuak bezala abestu, Eta nola kantatzen du kukuak? Horrela. Kukurruku! Ez, kukuak ez du horrela kantatzen, horrela oilarra kantatzen du. Ez, beira, kukuak horrela egiten du. Hori atea da. Kukuak horrela kantatzen du. Maritxipi, bai ondo egin duzula kukuaren kantua? Baina ni ez naiz izan. Eta orduan horri izan da. Hold him,
Badakizue kometak duela 2500 urte baino gehiago Txinan sortu zituztela? Garai hartatik hona ezagunak egin dira mundu osoan eta baita gure herrian ere. Mota askotakoak daude, baina gaurkoan etxean egiteko moduko bat erakutsiko dizuegu. Material hau beharko duzu. Tamaina ezberdinetako 2 makilfin, zeta papera edota plastikoa, kola, haria, guraizeak eta errotulagailua. Tamaina ezberdinetako egurrezko 2 makilfin hartuko ditugu eta ondoren 2 makilen zentroak bata besteari lotuko dizkiogu hariaren laguntzaz, gurutze bat sortuaz. Gurutzea zetazko paperaren gainean jarriko dugu eta jarraian gurutzearen erpinak elkartuz sortzen den laukia marraztuko dugu paperaren gainean. Marraztutako laukia guraitzez moztu ondoren gurutzeari erantsiko diogu kolaren bidez. Gurutzearen erdigunetik 3 aldeetara eta neurri berdinera 3 puntu markatuko ditugu errotulagailuarekin. Bertan, neurri bereko 3 hari motz korapilatuko ditugu.
biak elkartzen diren gunetik, beste ari luzeago bat korapilatuko diogu, eta ari hau helduleku gisa erabiliko dugu. Hauxe izango da, kometa mugitzeko erabiliko dugun lokarria. Eta bukatzeko, nahi bezala dekoratuko du. Egiten ari garela, papera hausten bazaigu, paper zati bat moztu eta gainean jarriz, kolarekin itsatsita konponduko du. Bueno, irrikan egongo zarete ezta? Ba, imaginazio pixka bat erabiliz, egin gustuko duzuen kometa bat, eta atera zaitezte mendira, parkera edo hondartzara kometarekin gozatzera. Aio eta ongi pasa! Txamponik balduzue? Nik bi txampon ditut. Nik 3 dauzkat. Ba, banatu txamponak. Bale, tori. Ohiturek diotenez, kukuan zuten dugunean txampona patrikan badugu, urte osoan zehar zorte ona izango dugu. Aha, bai ongi. Garaituko aldugu eskutaketan jolasten. Bai, orain nire txanda da, Bale. Kuriketan, biriketan. Non zaudete? Ezkutatu ez bazarete, denbora izan duzue. Kurik! Korroan saltoka, elkarri eskua emanda. Korroan saltoka, ipurdia mugituz. Korroan saltoka, elkarri eskua emanda. Korroan saltoka, ipurdia mugituz.
dantza eta balantza eta dantza saltoka, dantza eta balantza eta pumpala plan lurrera. Korroan saltoka, elkarri eskua emanda, korroan saltoka, ipurdia mugituz. Korroan saltoka, elkarri eskua emanda, korroan saltoka, ipurdia mugituz. Dantza eta balantza eta dantza saltoka, dantza eta balantza eta pumpala plan lurrera. Korroan saltoka, elkarri eskua emanda, korroan saltoka, ipurdia mugituz. Korroan saltoka, elkarri eskua emanda, korroan saltoka, ipurdia mugituz. Dantza eta balantza eta dantza saltoka, dantza eta balantza eta pumpala plan lurrera. Ez da ezer entzuten. Non ibiliko da Maritxipi? Ba ez dakit. Ara. Ikusten nazu? Sua maitzean gauaren epelean gauaren arnasa entzunari xilean sua maitzean gauaren